Bueno, arratsaldeon. Bilboko udalaren izenean ongi etorriak eta gure eskerri beroenak hemen egotanagatik gabela izenean omenez. Neuke harri eta herri buruzik poema oso labur bat irakurriko dizut. Esanen dute, hau poesia ez dela, baina nik esanen diet poesia maio bat dela. Esan behar da, bizkaitarra hau dela eta hasieran pentsatu genuen Bizkaiko idazleak konbidatzea, baina gogoan hartu genituen Gabrielen beraren hitzak ez da. Eta pentsatu genuen Bizkaita, kasu honetan, Euskal Herri osoa dela, beraz. Zerua goian talurra behar, hori izan ene ondasuna. Pobrero jaio banintzan bere, ena sinorez ordura. Eskindu iako gorputz fuerte bat, sufriduten ekiana. Eta ezer barik, eskatu barik, harima bat bederuna. Egon du nintzan orduduseak Euskal Liburuen gainean. Izakerea, berbakuntzea, geureak estudietan. Eskribidurik egoan dana, legiruen eban artean. Hene ban sartu dago mingotxau, Euskaldun lagun artean. Neure fede sendoa neutzan ofrezi du. Penak eta gloriak eiteko partidu. Obra miragarria duran eban sortu, Euskaldun jenteari lurra makinatu. Euskal Herri maitea bolatokia zan, eta neure fedea posturak zidean. Gizon handi guztiak amaitu dira ala, itoten dire ala, berakatz sopetan. Nire tarri barriak ez dako argirik, ez da berdiko guzti hotzak berorik. Ez da ongo Bizkaia maitia, inoz penadu bagarik, alan girotxue Gabriela esti. Orienteko perlea, nobia neurea, bihotzeko kuskea, melitxu maitea. Non da zure debea, takaridadea, eukizu piedadea, egin mesedea. Guraso biak, jaio jatxuzan lehon gorreinu sarrean, eta etzen duan euskera zeitzen, eta ikasi txikiren porat. Dinotzu dana, ez tozulako entendietan hartian. Lasti bandia egin jatana, animearen barruan. Melutxu basoztoko, piko meladua, mesperu ustel posoa, zagar estitxua, laster izango zaraz, neugaz eskondua, nure bizilekua ez da komentua. Neuk hartu neban txiki denporan euskararen gauzia. Euskaldununtza izango zala hartuko neban handia. Bere sanetan san korriduko garbia gure errazea. Mutil txikerra izan dareti, bastante zentu gara. Nire apelliduak ninduen arrotu, arestiz segurola, horrek asistutu. Gizonen tonteriak nire aitzua ditu, baina apelliduenak guztiak entzik. Hemingo jente gaztea dela, basozale amorratua. Badakit ondo ez daukasuna, ez elan bere astua. Esan deustazu askotan dala afizkino hori tontua, enuk esango izan nintzela egun aritan listua. Denbora eder bategaz udagoienean, urbira gitoia esan urriko ostean. Kotxea jente alaiaz beterik egoan, baina lukua nintzan nif bakarradean. Kantadu gura dutxu, amabi bertxotan, zelan bizi garen gaur Euskal Herria. Erdanunak paradu, diaz gure artean. Jangoikoak ez daki, noiz joan gori. Erderazko liburu bat dira oskue sarri, zelan den Euskaldunen herria Euskadi. Euskeraz ez dakien belarri motzari, erdeldu nadalako gustatzen dago hori. Bandera duen mutilak asko astratu nago. Abertzalekeriak guztiz itxutu dago.
Esteban aitortuten egi bibili gau, gauza gatsa zan gura bihurtuten ardau. Bernardo de Txepare, abade prestuak, eskribidu ebasan lehengo kontuak, munduan garea latzi preziaduak, baina alan bere gara nahiko koitaduak. Honek dira bertzoak, Juan Orma Etxeri, aurtengo urri bietan neutzasanak jarri, erantzuna emoteko non naukan badaki bere zerbitzaria Gabriel Aresti. Gaztelu batako autorre fuerteak lurrera jauzi zirenean, nebele fedea zaratea daz deungaro apurtu iezan. Zeru goren aurratu ikan, ekatz amorratu ikan, zelango negar malko ningo txak, begiok guzti edizan. Utzik gelditu nintzen munduan errege, eneunka da batuan, eskarik bape, zelan elai-elaia galtzaletan libre, Afrikaran zadoian, usoa legitxe. Honek bihurtzeten bertzo tristeok, abendu honetan, errotak neska batek, aditu itzazan, Gabriel Arestini, ulertu batzaren neska igalantenak, Amelia Esteban. Nire makila. Erakutsi nien mehatxuz ukabila. Haotik hitz zakarrak zitzaizkinan irten. Espantuarekin zinbutxu lotxatiak, kotxoaren larruz zebiltzan pasatiak, alde guztietarik eskapatu ziren. Zein dira Arestiren makila, ukabila eta hitz sakarra? Zein dira eskapatu ziren zinutxo pasatiak? Zein lan eginiko gogo eta eroak, animalia ederra gizonak abatua, lurreko diabe daztana zeruen baitatua, jengoko boteretsuak ez guzko egitatua. Ez geukan izenik ere, bendietatik zeia, erantzunik egunari egiten dugu nela. Herririk herrik gebitzan tristuraz eta bakar. Gatazka amorratua burrukaldi hertzia, guztina iaren kontra gebitzan izakia, ilunpeko herri mutik agertu zen bizia. Aristia, orain hemen nago, eremu latz honetan, nire gurariak taldurik lur hauetan. Arbola adargabeen pare naiz orain, landare zekenak baitaduzka eremuak, erratzak arean, aitzetan kalamuak, nire harima dago mirari baten zain. Ez dago zeruan egun odei bat ere, denbora sikuak garantzen ditu bere ordu miragatiak sekula batean. Zerura begira egoten naiz luzaro, izarren esnetik edaten dut oparo, baina egarri bizia daukat bihotzea. Azken ere muon, natzalako adinik, ezur lekuetan ez daukat zereginik, eta iruten dut astiro itogin sikua. Mundik egunotan doakidan bihotzat. Entzun ez delako ur lasteraren hotsa, apur bat busti dezan lurreko kolkua. Ez dut gaur ezer jan, ez dut horren beharrik, eta gau osoak egondu naiz itzarrik. Kandeletan ikusiz, eurien egalak. Barauetan ez dut oinazerik aurkitu, bakarrik egoteko asmotxo makalak eta logaleak benerikatu ditu. Gainerakoa da alkarrikako gauza. Erdita eroria, hobietako lauzak, eta maitalearen gorputz usteldua. Ez baitzek idaten beretan erantzuten, mugitu ezineko itxura hartu zuten,
erio gendiaren mustur zimendua. Hiltzen naizenean, egonen da nire lauzaren gainean eskirua. Hemen datza Gabriel Aresti segurola, goian bego, Pérez y López, marmolista, derio. Bizkaiko bibliotekan ere, egonen da, deskomentatzen ez banote, liburu bat, behar bada, ez da seguru. Inork letuko ez duena, bere izanarekin. Eta gizon batek esanen du kardan berak loratzen direnean, nire aitak esaten zuen bezala, nik ere. Andre bat etorreko zait done santuru oro loreko loa batekin. Jainkoak ez dezala nahi Bilboko karrika bati, nire izenik eman dezaiotela. Ez du nahi izargile horri batek esan bezala, ni Aresti izte naiz, anaiaren koniatan nagusiarekin badakizu, maingua. Batzuetan esan zaharrak erratzen dira. Pentsatzen dut nire izena, nire izan abela, eta ez naizela izan ezpada nire izena. Konkordia, katedriko, tertulia. Tertulia horretan, Blas de Otelorekin batera nagusitzen Jose Maria Basanduak, bateste hiru poetak, Gregorio San Juan, Vidal de Nicolás, Julio Fernández de Maruri, cuatro poetas de hoy, poema liburua, argita de zuzuten. Izaukera, Gabriel Zelaiak egin zuen, eta epilogoa, Blas de Otero. Ona, kamera ez diren komentari. Euskal Herriak, aspaldi honetan, bere hiru poeta bikainenak eman dizkio gaztelaniazko literaturan. Blas Otero eta Gabriel Zelaia. Biek hartu zuten hitzazko bataioa egak gure errebista maite honetan. Argi eta garbi dago, gure Euskal Herria eremu idor bat dela kulturazko gaietarako. Batez ere, erdan kulturazko gaietarako. Eremu lan hau okulatu nahi dik, gaurko lau porta ez horretik. Dio Gabriel Zelaiak, ikon horretako prologuan, nola Eusko poeta lotxa dagoen jendartean agertzeko. Grupoetan, eskoletan agertzeko ez dela zabea. Baina guztiarekin ere oso begi honekin ikusten duela gaurko lau poeta hauen ikuko. Baina bat ere ez da pipotaz. Maruri, Getxotarra, Nikolas, Ortua Betekoa, San Juan Palentinoa, eta Basaldua Donostiara. Azkenengoa eta horrengoa Eskotarrak dira, beste biak, Errotarrak. Eta lauetatik bat ere Euskal. Honegatik, guztiz, desegokia aurkitzen dut Zelaiaren prologua. Oteroren epilogua, ez du aurkitzen, ez egokia, ez desegokia, bertan ezer estiloen. Baina guzti honek ez du hitz egiten, gaurko lau poeta hauen poeta eta bakarrik haien euskalduntza edo euskotarria. Jose Maria Basaldua, euskotar izateko arrotasun horretan, eta ondore txarek horretegia, personaz ez dut ezagutzen, baina haren euskotarria unamuno gan eta opero gan dago, eta batez ere, morina gan. Hamik izenea da, borroto zarba dauka, borroto aspertua. Basaldua gora egoko da, badauka nire. Baina bere familia zenetasunak hausak eta atrebitu egiteko arrazoa. Bilbon finkaturiko Donostiara baleroso da, kastigatu eta unitua izanen estela ezagutak ematen duen baleroso eta zuenekin. Bandera gorriarekin pintzatuko hausak eartu dut, baina flipak da, fundamentu gabekoa. Nola da Basalduaren poesia, garratza, bortzuta, haundia, baina ez dakegu, sentitu hori. Liburuak, sorpresa handi bat izan da, erdaldun poesia garen eko. Gaurko lau poeta hauek orain arte, ez da gunak izan dira konzistazioan ezko kapitain pilotu. Ni bizi naizen etxea hain da zaharra. Eus
Euskal mendietako lehendabiziko harriaz zen labratu. Aurreneko nafar aritzaz zitzaizkion ebaki abeak. Kantabriako lurretik ateratako guztinaz, egositako espainiako teilez eta adrailuez zuten estaldu. Etxe zaharra, ederra, finkoa. Eta orain lur ikaragarri batek etxearen oinarriak eta giltzarriak dauden arroka astintzen du ikaragarrekin. Etxeak lurrarekin berdin du nahi du. Nik, kapitain pilotu honek, enuen inoiz abandonatu, ondatzen zen ontzia. Eta orain, etxe zarraren teilatuaren azpian iraunen dut. Latin itxasora aterak gabe. Nire etxea, mendi artean ainguratu zen ontzi zaharra. Nafar aritza, kantarrez teila, euskal harria. Zure zurtan errerik hiltzen banaiz ere. Neure mendean, inor ez da profeta bere mendean, berriz etorri naiz pentsamendura, eta andre alabarik ez banu, pozik hilen nintzateke, ene esanak, konsideratzen, euskal harriak. Lamento por la prisión de Gabriel Moral Zabal. ¿Qué te habrán hecho? ¿Qué te habrán hecho, amigo mío, aquí, tras de los muros recios de esa cárcel, sobre esa dura cuesta que subiste roto, que se levanta austeramente como un insulto? ¿Y qué te habrán hecho? Porque dicen, hablando están a voces, repiten, dicen, dicen y repiten. ¿Qué te habrán hecho cuando ni pudiste hablar conmigo, recibir mis cuitas, dejarme gozar de tus palabras? Yo los miro, con sus bigotes negros y sus caras cetrinas, han pasado machacando la tierra con las botas, marcialmente marcando el paso van al sonar de trompetas y timbales por rendir culto a lo sagrado. Y miro al cielo para preguntar si es cierto que el Señor de los ejércitos los guía a nueva tierra prometida. Miro al cielo, interrogo, y no responde nadie. Di, ¿qué te habrán hecho? Pues no contestas, esos seres vacíos y sin alma, despersonalizados en su ropa, carentes de familia y de ideales. ¿Qué te habrán hecho a ti, mi buen amigo? Pedro Alberdi, historia de Espera. Souvenir de España, por mencionar Solange, Elena García. Hau da bingo, esan zuen gizonak. Kapela zuria zeraman gizonak. Eta hau da bingo, esan zuen. Hau da pinturaren museo, esan zen duen. Betet, esan duen, ez dakit. Ez nekien, eta zer. Ez naiz dutzatzen. Zergatik egu jesa egonen da museo honetan izenez. Laudorioz, alako konteak eman zuen pintura hau, pilotuaren eta marineruaren izenak hilobi batean gainean ez daudenean. Zer da hori, zinalatu zenutene leiotik? Deustuko eskola, jesuitena. Ez, angoa, egurrezko etxeaek, irritoak, esan nuen botzaturik. Urrupian entzuten zen tumoia, grekoa, goi.
Iñaki, este informe de ser escolista. Hau da Euskaldunaren boza. Nik irabazi, duda. Hemen, marken alde horretan, donen nik edo inguru horretan, ez, hemen, marken alde horretan, donen nik edo inguru horretan, Eibar, Rebein, Erleibia, Unita, Galzenten. Debile principion, melior fortuna sekuatu, aiz, gota, inai gu. Barea gora bizia. Irrikitu guztitatik ura sartzen zaiolontzia nola gobernatuko da. Gauez eta gurez, ordi dauen kapitainak nola lotatuko. Zororik dagoen aize horratz batekin nola aguantatuko ditu enbat, endebal eta kifar epeitza. Nola eramaten ditut portu seguru batera karga persiatu hau. Kristau errege batzurekin eskontzeko orienteko printzesa ikantagarriok. Euskaldunari gezurrik ez diotzan liburu batetik hartutako jakituri hau. Itxu eta mainu. Itxaso nekatxuan dabien hau. Euskal harria. Lurde zuntuetan. Bilbon pasietan dabe Gabriel Aresti. Sorotzako portuan hasi da. Sorotzako portuan aldarrekan. Handik erreka ondotik, Ariatzaraino heldu da. Ariatza ondoan, bideragitako liburutegian, kartel bat ikusi da. Poesia astea Bilbon. Gabriel Aresti, 50 idazle. Irakurri eta sartu eina. Sartu eta entzuten parau da. Baltzer jantzitan, andrasko bat irakurten. Ez dut uste hori poeta danik, dinotzo bere buruan. Zu Gabriel, zu poeta zara, olerkarien. Baina orain, ipuilari modura gogoratu gura zaitut. Maldan behera eta eskeitarra urte berean, olerkaria izeneko ipuina argitaratu zenduen. Ipuineko olerkaria, lantegi bateko konturaria, 100 bizi izan zen. Idatzi eta idatzi, aparteko gela baten gordetan ebasan liburuak. Ahirik eta ezeban baten lekurik topau bere azken liburua gordetako. Gehiegi idatzi dut. Hoiz esan eta bere bizitzako azken 10 ezabatzeari ekin eutzen. Bat izan ezik, puntu guztiak ezabatu ebasan. Hauxe bere obra osoaren laburpen modura aukeratu eban puntua. Gizakiaren gorputza buztinezkoa da. Hil eta gero, olerkari guztian lez, infernura joan zan, eta hauxe esan eutzan dialogak. Eta bertzo hau idazten 100 eman duzuz, 20 letra daukaz. Letra bakotxa idaztea 5 urte. Biztan da, zorakeri asko egin duzula bizitzan, eta txikiken ezen duela kristau dut bina ikasi. Bestela, jakingo zenduan gizakiaren gorputza guztinezkoa dela. Orain, pospolo baten garrean erreko zara eternidade guztien. Amen. Inork badio, nire etxean ez dago bakerik, hilabezan bakean, zautzoko etxean, edo munduko bazterrik azkenean. Baina etxean bakeak badu, ez dezala gerrarik inon bila, bakea eta etxea, galduko baitu munduko bazterretan. Ari eta erritik. Poeman agertzen den Josete, Jose Azorien dira. Atzo ezagutu nuen nire laguna. Zeruda pagatu nuen kotxea, Oñatin bazkaldurik arantzazu gora. Bertan topatu nuen fraile burumotza. Atzo ezagutu nuen nire laguna. Aingeruen errenuan, ez dut nik ikusi polilito bat bezi. Arria. Edo nondikan, arria. Arrizko dorrea. Nondik etorria izanen da argia.
nire zede garbia. Josete maitea, esaidazu, prometi zaidazu egun batean, ez zidamu edo zure edo nire egunik azkenean. Esanen dibazula arren, nork dakaren, labarren bertutea. Josete, bai, laugarren bertutea. Zerbaitean sinesteko, zerbaitetik igurikitzeko, zerbait maitatzeko borondatea. Borondatea, fede, esperantza eta karitatearen ostean datorren laugarren bertutea. Jainkoa, jaio da otsatko lan, izonaren bihotzeko bide bihurria nolako dien balitzean ematen duen ui itxusia. Aurriko amari ordua ziren, hau da, zorionean, jaiorik zegoen. Ama, botik enindarrez, zentzua bat duri zegoen, eta emakinak aurra garbitzen zuen. Klinikan, txintasun ahondi bat zen nagusi, baina bat batean, Eriko jaunak, gomazko eskuzorroak erantzi gabe, telefonoak zaitu zuen. Medikoak eskuartean hartu zuen. Damaso autonetxe, esan? Segurantzaren zerbitzorekin bintzen zeztara, autonetxe jauna, kasu arrisko ondiko bat dadukagu etxe pobre batean, eta errondako medikoa ezerikera ez da atrebitzen. Zu beste mediko iztu horritu, joan entzara, sorban gaitza dukatu dut oraintxe, eta nervioak dantzari daduzkat. Ino alere bai, joan eginen naiz. Emaginari, emaizkiozu zehaztako muztiak, arropaz mutatzen daizen bitartea. Mertxe, aurrik ez du eduki, ez? Eta seme bat eduki nahi dut. Alegin guztiak egin ditugu damaso. Utiko bat hartuko dugu zemetzat. Zure desioa baldin bada, ongi duritzen zait. Istilu garantak edukiko ditugu dinudekin eta nire moaselekin, baina zure desea barri bada, ongi ditzen zaila, ongi. Ni banoa, gauko beste ez dakizea arropa eraman. Zer ditzen zaizu zuri, Damaso, soñeko ferdearekin ongi egonen almei? Nahi duzuna, Mertxe, ongi zaude beti, baina guzta zulotan, oso nekatu dikoa inago. Beti bezala, azaleko lore gura, eta zertarako esplika. Bertarako esan nola hartuko zuten mutikoa nire odolekoa zera. Eta gainerako guztia, Madalen Linaresi hartu ikako zorra nolabait pegatu pagatu behar zuela. Nire odoleko alaba, jaiotzen ikusi ez zuena, hiltzen behintzat ikusi zuela. Damasoarentzat, bere hilobarekin batean, jainkoa jaiotzen otsakoa gau hotz aretan. Eta biharamunaren esperantzan, otxakoa gara hori bihurtzeko promesan lokartu egin zen. Peronela, irekizat atea, neu nao!
senarra entzun zuenean, honela erran zuen. Ene maitia, ene Giuseppe maitia, ara non, nire senarra voltatu den. Beste remediorik ez dagoen ezkero, kupela horretan sarra di. Eta irekitzela joanen natzaio ni. Harineketan sartu ze, eskutatu ze, Giuseppe kupelea. Eta senarra etxera sartu zen. Peronella, berri on bate ematea, itzulio naun etxera. Izan ere, gure kupela zaharra, saldu baitinak. Eta harin truke, bost flori gurre, emanen denaute. Gure kupela zaharra, saldu. Eta bost florin bakarrik, zazpitan sartu dira ukat nik gizon on bati. Kupela barrenean sartuta zego korain bera, sendoa eta ongi egine ote dagoen egiten. Ator hemenagoen ezkero eta gure negozioak atrata ditzan. Senarra hau entzuten biziki postu zen. Zazpi flori! Giuseppek, peronelaren eleak entzun, eta kupelatik jalgizet. Ongi egina iritzen zaita kupela. Baina hain dago zikin ezin eroz baitezak edo lehenago garbitzen ez bat edauta zuen. Ez bedi horregatik entratu agal, ene zenarrak erbituko baitu osorik. Bai. Eta kupela barrenean sartu zen gizona. Eta garbitzen hasi zen. Eta peronelak, bere senarrak zer egiten zuen jakin nahi balu bezala, kupelaren ahotik sartu zuen burua. Eta besoak, eta soina ere sartu zuen. Hori garbi ezak, eta hura, eta beste hau. Eta bea ezak, hor ere pixka bat geratzen dela. Eta peronelak, horrela zegoela. Giuseppe. Bere gutizia ez baizuen guztiz bete senarra etzenea. Nahi bezala beteko ez zuela oharturik, ahal bezala betetzea erabaki zuen, eta andra koraturik. Honek kupelaren ahoa estaltzen zuen bitartean, burura eraman zuen bere mutil naia. Eta kupelaren garbiketa bukatu zenean bertan, bukatu zuten. Elkarren gandik apartatu ziren. Peronela, burua atera zuen kupelaren ahotik. Eta senarra, kupelatik irten zen. Hire, gogora garbiturik dagoen beha esan. Beha duzuen. Baietz erran zuen. Zazpi florinak pagatu zituen. Eta kupela etxera eraman ziezotela agindu zuen. Labora mobile, guardi un malvento, monta d'accento, e mi vencere. Dirán que esto no es poesía, pero yo les diré que la poesía es un martirio. Si por decir una verdad han de matarme las hijas,
han de violarme la mujer, han de derribar la casa donde vivo, si por decir una verdad, han de cortarme la mano con que escribo, la lengua con que canto, si por decir una verdad, han de borrar mi nombre de las páginas áureas de la literatura vasca, en ningún momento, en ninguna forma, en ningún lugar, podré callarme. Arantzazu, 1970 urtea dela. Bi emakume gaztek jaieguna aprobetxatu dute Urbia mendira joateko. Bidean berbetan doaz. Beren gauzetaz dihardute. Etxeko kontuak, beren bikoteak, emakumeetako batek Melik dio. Mira, Mari Carmen, nuestros maridos no son normales. No van a chiquitear ni a San Mamés, como los demás hombres. Son diferentes. Mari Carmen harritu egin da oporu bat. Baina, bai, Meliri ez zaio arrazoirik falta. Pentsatu. Emakume biek solasean jarraitu dute bidea. Menditik bueltan, Arantzazura iritsita, beren gizonek han segitzen zuten gauza garrantzitsuak eztabaidatzen. Euskara batua, ados. Bai, Juanes, bekoetxe. Aresti aita bitxi izan zen batailoan. Testua Alfonso Irigoyenen arabera. Blas de Otero, Kubatik ostera bat egin ondoan, emazte eta guzti etorri zen, eta geroago, egizaz ere eskon zitezen etxean aleginek egiten ari baitziren, San Antongo Don Claudio erretore famatuak eskondu zituen. Arestik ondo zekien horren berri, gorabehera horietan parte hartu baitzuen. Eskondua alizateko, emazteak bataioa hartu zuen lehenik, eta bere lehengo senarra kristaua zela justifikatu behar izan zuen. Aresti aita bitxi izan zen bataioan. Elizaz eskondu baino lehen, haren etxean bizi behar izan zuten biak. 1974 urtea zen. Geroago, urte berean, Blas eta Yolanda, Gabriel Arestik izan zuen alaba Andere bihotzen aita bitxi eta ama bitxi izan ziren. Itzuli dira elaiak, berezko gauzak beti itzultzen dira, horria sugatzatara, edurrak beturretara. Itzuli dira elaiak, ertzia ez dana itzuli egiten da, eten bako osteratzen da izan dira legeen buru gaiu. Itzuli dira elaiak, ikusten zemen guztia itzultzen da. Bilutzik eguzketara sortu diko dana, agorre zinezko itur burutik. Asmoren batena izan ez danaren muskinek eda. Itzuli dira elaiak, neurri gora garria, eten bako lege bakarra. Urtea apaldi bat da beti ireko abestiarena. Dan itzultzen da, zarantzarik ez izan. Dana da itzultzen da bizitza, itzultzen da eriotza. Sustraiak lurrean daukan dana itzuli egiten da alako batean. Itzuli egin dira daiak. Eta kolkora, lego lehi berberak itzultzen dira. Orain ulertuko duzu bizitzan, beti horrek esan nahi dauzko. Esan nahi dau itzultzea, neurria, itsasoaren abestiak aitzetan, olatua badatzeratzen etorriko da ba, etortzea denetarikoa da. Izatasuna duan oro itzultzen da, eta bakarrita galtzen gizonen inakin izurra dana, bere amarroak, asmakizunak, legeak. Itzuli dira elaiak, beraiekaz itzultzen dira beti, euren txirio lai zaizea astintzen dabe, eta heriotza euren itzuli mitzuli eskarraz arratzberan bizi hartzen dabe. Ez dira zerentzen ez dira gelditzen, neka ezinak duren uniak ezertarako nahi dabez, nahikoa da duren egoakaz zerutean izakiak. Azkenaren keraz, Janbosko neurriaz, euren negadaren neurtik biziak eguntzen dabez, txilioka alaitasuna bizirik zentitzen atik. Mende joanetako berberak datorren urtekoak, gural basoek ikusi zandakoak egazean euren bekoki banez, eta euren ganetan gure hilobak ikusiko dabez baita, batzik eta harin. Zuli dira elaiak, hiltzen ez dira nahieko gizakiak. Hilda, nor ikusi izan dauz?
bizitzaren aldarrikariak, baitari zintzoak, euskal egun luzearenak. Itzuli dira betikoak, elai ez dilkorrak. Izatezen dozko ebadun semeak, ustartzearen eta matzuartzearen aldarrikariak, bezulari zelutarrak, ondo etorriak izan gure zedura, zuek, herrikoak. Nire aitaren etxea, galegoz. Defenderei akasa du meu pai, contra os lobos, contra a sequía, contra a usura, contra a justiza. Defenderei a casa do meu pai. Perderei os gandos, os sordos, os piñeirais. Perderei os intereses, as rentas, os dividendos, pero defenderei a casa do meu pai. Quitaranme as armas e coas maus e cos brazos defenderei a casa do meu pai. Deixaranme sen brazos, sen ombreiros e sen peitos, e coa alma defenderei a casa do meu pai. Morrerei, perderase a miña alma, perderase a miña prole, pero a casa do meu pai seguirá en pé. Maior txikiak edo maizun txikiak. Maiobi txikia jaio direla konturatu naiz. Ez da piraka ibiltzeko garaia. Gatzak isten ditu zure zauriak. Miroren kuadratan bakearen utopia. Eta han, titanio eraiki dute, baska. Edertasuna gurutzitzatzeko. Errekatik urbil pasatu zara, urbil egin dira. Konbutak leporaino bihortik dizkizu, zoka metaleskoak. Ez duzu pumaren ninietara begiratu behar, eriotza espada. Eta alabalitz, damutu, azterrenak. Ikasitakoarekin bat egiteko biltza bakarra. Usteberen jantzia zuri dezakeen manuta. Engainoaren arrotz melodramatikoa. Ilaganaren aizkorakada josi dezakeen ari zuri. Hortu dusandu daino joan naiz damutzera, eta ez zure hiloaren, zure hilobiaren oinetan maiuki txikia jarri direla konturatu naiz. Eta maiukia esan dudan dutia, maiukia esan dut. Adotz Oviedo. Bueno, un homenaje breve a un poeta al que nunca alcanzaremos. Siempre la inestable presencia de sentimientos pasajeros. La cansina memoria, los rostros perdidos, la bata ausente de tu canto ajeno, siempre tú, poesía. A Ramón Macuso. Emakumea leiotik zoro, eta kristala urtu da. Ez dago goizalbarik, haizeak labainkatu baitu, eta zehazkan, aurrak amaren zorbalda du ikusi da. Bestaldean bizitza du, eta oinak lokartzen dira. Ametsak aintzina bat da bere isiltasunaren. Ibilbidea mugatzen da teilatuko zerua bezala. Itsasoak zuloak ditu, mezuen geltokiak dira. Izkien zaborra pentsamenduaren kiratxa da. Horri zuriak ezkatetan torrestatzen dira. Kaian ez dago poesiarik, hiri ustua. Kristo eta Lenin, Arrisko herri hau dikutik. Bar, soberar dao edan nuen barrenkale barrenako tatarnarik tatarna. Eta etxera ezkero apaldu gabe joan nintzen oera. Amets bat ukan nuen, Juanito kojoarenean legatz joskera bat jaten nuela bilagonekin narizkidantza honean, estimazio handian. Bi lagun horiek ziren Kristo eta Lenin. Ea noiz demonio adizkidetzen diren Kristo eta Lenin. Ea noiz demonio deskomekatzen duten kapital alemana eta kapital amerikanoa, bai eta hogitik ere bizi baita kristaua. Eta ez bakarrik aita santuaren hitzetatik. Amen.
Jakin nahi nuke zenbat izan ziren Kristoren urteak, Marsen egunak, zenbat izanen diren Gebararen orduak, zenbat gizon perstu ez duten orain diburutzean urkatu. Zeitzik mundu honetan jarraikitzeko esan behar dugun hainbat gezur, egin behar dugun hainbeste bide gabe. Ea ba, nor diostan non ikas dezakedan hori. Geure herrian aldiz. Palmondoen ostoek aizean margotzen dute. Antipodetako urak kolore deigarri ez hornitzen ditu. Honela, palmondoen azpian neskatilea lehiura garriak aukitu ditugu. Geurean aldiz, aizeak ez du kolorerik. Horregatik gobenek ez zituen gure neskatzak bere kuadrotan pintatu. Maitasunaren islari garbiena, amaren irribarre eta lastan xamurean dago. Sentimentu hau munduko txoko eta zirrikitu guztietan, aldaera ezberdin ez bada ere, modu orokorrean azaltzen da. Bizitzaren emaile, gozamenaren igorle, afektuaren erakusle, eskuzabaltasunaren adierazle gorena, perau, ama. Geurean aldiz, amen xamurtasuna gogortua dago. Izan ere, hainbeste sufritu dute urtetan zehar, zezin baitute jala negarrik egin. Hegoaldeko eguzki beroek lur gorriak jantzi eta gaitz bortitzez guzti egiten dira. Honela, soil malatxaren fruituak oparotasunez biztaratzen dira ororentzat. Lur horietan, uda, izaten da garirik lanpetuena, eta giroaren beruari langaren gogorra ditu behar. Geurean aldiz, odol asko isurira etengabe. Horregatik, odolkiak neguan egiten dira. Neguaren isiltasun, lokarti eta minberatuan. Gabriela Restik bere aitaren etxea defendatu zuen eta bere amarena. Poesiaren, antzerkiaren, eleberrien eta ipuinen bitartez. Zekien modurik hoberenean defendatu zuen hitz idatziaren bitartez. Pentsatzea krimena zen garai batean, Arestik sentitzen zuen ura idatzi zuen. Ez zuen irainik egin, ez zuen inor astindu, ez zen alferrik egon bere buruari begira. Sentitzen zuen ura besterik ez baitzuen idatzi. Lur zahar honenganako maitasuna. Eta hori bere modura egin zuen euskaraz. Ez egiten askoren belarrietan ingarria eta bazekiten askoren belarrietan lotzamarria gertatzen zen hizkuntza hartan. Lekukoa jaso, tankeratu, mimatu, eta igorri zuen guk ez ahazteko. Frente al espejo, con Gabriel Aresti. Es un poema dedicado a Gabriel Aresti, del libro Material de Construcción. Todavía me afeito, sin embargo, cada mañana. Cada día hacía Gabriel Aresti como yo y podía, como yo puedo, sostenido solo por un sueño pequeño. Todavía me afeito, sin embargo, por la mañana. Cada día salgo en busca de algo hacia algún dueño a prisa, uno entre tantos, animado solo por un sueño pequeño. Cada día salir de casa con la cara limpia y arrastrar la cartera en los andenes y pensar que a pesar de todo el mundo, los aviones, los trenes, las carteras pesadas y las leyes de los hombres no podrán con el sueño diminuto que sostiene tus pasos, aunque sepas que lloverá mañana, que chocarán los trenes, que en la tierra no habrá paz ni de toma. Te enjabonas la cara lentamente y lentamente recorrerán a bajar tus mejillas y se desliza por tu cuello suavemente. Recitas a quien la este, esta mañana, sostenida solo, con un sueño pequeño. Ni lealtad en echea mundualizado. Aitonaren chapela, fierendik abotatu. Sir John Forden kasketa, lehen baideen hartu. Neskato gazten bonak, fierendik abotatu. Koboien lebiz bakak, lehen baideen hartu.
idia zarra gazta firrindik abotat. McDonald'ko Big Mac bat lehen bai lehena. Eriosako ardoa firrindik abotat. Coca-Cola mundiala lehen bai lehena. Fisku eta sirulak firrindik abotatu. Gitarra elektrika lehen bai lehen hartu. Lisa diren kantuak firrindik abotatu. Sir Michael Jacksonenak lehen bai lehen hartu. Gure hizkuntza bera firrindik abotatu. Like civilized people speak American YouTube. From Russian Vladivostok until Tupamutu, gizon berdin-berdinak behar ditugu sortu. Nire aitaren etxea, Amerikano. Euskaldun guztiek jakin bezate, mendi goretako aitzak eta arrokak entera bitez, itxas zabaleko uin tormentatuek erantzun bezate inori ere ezaiola guri baino gutiago gelditu. Guk guztia eman baikenuen eta ezpaitzaigu ezer gelditu bizitze triste bat baizik. Ema zurtia jo nintzen lurraren erdira, pobreen esperantzak benetan zer dira. Amaurikariak alazigun erran, esperantza guztiak hil zirela gerra. Baina zoreztu dana ez dut ordainduko, neure etorkizun aldituta painduko. Ni naiz Euskal Herria herri nekatua, ez dakidana zein den ene bekatua. Baina zoreztu dana ez dut ordainduko, neure etorkizun aldituna painduko. Baina zoreztu dana ez dut ordainduko, neure etorkizunak dituta painduko.